Bizkaiko txakolina jatorri izenaren kontseilu arautzailetako kideek Magalarte txakolindegia bisitatu dute Zamudion. Kontseiluko kideen eta ardogileen arteko bilera hauek ohikoak dira. Jabik, Iñaki eta Maider hartu ditu mahastietako baten ondoan. Ikus daitekeenez, mahastia ezin hobeto zainduta dago. Bilketaren ondoren, mahatxondoak lozorrotu egiten dira eta laster urteko lehen zeregina hasiko da, landareak hurrengo uztarako prestuzteko. Inausketak mahastizainen lanen hasiera adierazten du. Orain itzelen biu osto guztiek jeuzi arte eta segiduen asko era podetan. Eta nik uste dut 15 egunean ja hasiko garela eta gero urtarrilean amaituko dugula. Mahasti zaintza lanak nabarmen hobetu dira Bizkaiko txakolinean. Etengabeko prestakuntzak, esperientziak eta aholkularitza teknikoak uztak hobetu egiten dituzte, baita urte zailetan ere. Prestakuntzarekin batera dagoz produkzioen integradan. Darduen teknikariagaz hitz egiten dugu eta prestatzen dugu tratamientuak batera, esate baterako. Gure esperientziagaz eta beran esperientziagaz batera tratamientuak egiten dugu. Mahats bilketa amaituta, Maiderrek eta Iñakik uzta urri honen balantzea egin dute. Eguraldiaren ikuspuntutik urtea oso zaila izan da. Emaitzetan eragin handia duen faktore honi beste batzuk gehitu behar zaizkio, hala nola, orkatzek eragindako kalteak. Barruan ditugun mostoak badaude martxan, batzuk ja hartzidura eginda, beraz ardoa ja bueltan dator, ondino denbora falta baita, eta bai izan da, espero genuena baino gitxiago, baina ditugun mostoak egoera sanitario honean, mahatza egoera sanitario honean ailegatu da, eta horrekin batera gaude ja lanean barrualdean ere, upategian. Aurtengo uzta esan bezala zaila izan arren, badago aukera egoerari aurre egiteko gure upategietako profesionalak eta upategietako eta bai mahatz zainek bebai egindako formakuntza eta lan guzti horri esker. Azkenean egoera hau oindala 10 urte gertatu izan balit, egoera katastrofikoa esango neuke iaia izango zala, baina bai egia da eurek jasotako eskarmentu eta esperientzia guzti oneri esker, aurtengo egoera zaila izanik ere, aurre egitea posible dela. Zaintzalan noiei esker, mahatsa osasuntsu sartu da upategietan. Beraz, aurten ere oso txakolin onak prestatuko dituzte. Hektariako jasotako kiloak historikoan dekogun bajuena izan da. Alan dabe, mahatza esan bezala egoera osasuntzuan sartu da upategietan eta horrek emongo digu aukera ardo onak egiteko. Bai mota ezberdinetakoak egiten dugu zanak modukoak, baina hori bai lortu dugu jasotako mahatza egoera sanitario honean sartzea eta horrek aukerak emoten dozku gero upategi barruan lan egiteko. Jatorri izeneko upategien balioa eta posizionamendua hobetzeko asmoz, upategi asko txakolin berezien aldeko hautua egiten ari da. Geroz eta gehiago gure upategiak dauzela euren abanikoa zabaltzen. Eta horrekin batera txakoli bereziak egiten dira. Txakoli berezi hauek ehuneko 15-20 inguruan egoten dira, eta honek emoten dozkuna da paleta zabalagoa, bai deko guzalako heldutako txakolinak edo hartzidura ekupelean egindako txakolinak, eta horrek ekarri dozku olako ardo bereziak ere eta ezberdinak ere produzitzera. Lantaldean haizea sartu da. Emakume gaztea da, eta 2011 geroztik ondo posizionatua dagoen upategiaren gidaritza bere gain hartzen hasi da. Hainbat idazkiren arabera, familia honek 1850 geroztik egiten du txakolina. Haizea 6. belaunaldia da.
Bizita aprobetxatuz, Iñakik lehen txakolinaren laginak hartu ditu, geroago ura kalifikatzeko. 4 botila bete ondoren, haizeak kortxo zitxiritu. Behar bezala zigilatuta, 3 botila jatorri izenak eramango ditu, eta 4. txakolindegian geratuko da, zaintzapean. Egiten deure hartu lagin bat eta analitika bat egiten dabie. Analitika horretan baremoak ondo emun badeure, dau komite dekata bat eta eurek baremo diferenteakaz edo neurri diferenteakaz esaten datzue onartuta zauzen, edo pasatu aldozun edo ez dozun pasatzen. La calificación de los txakolins... Erregistratutako ardo guztiek, pleguan jasotako baldintza guztiak betetzen dituztela egiaztatzen duen prozesuari, ardoak kalifikatzea esaten zaio. Horretarako, 2 kontrol mota egiten dira. Jasotako laginak, laborategira bidaltzen dira analitika bat egin dezaten. Eta Bizkaiko txakolina izateko parametro guztiak betetzen direla egiaztatu ondoren, hurrengo fasea jartzen da martxan. Fase organoleptikoa alegia. Hor, dastatzaile profesionalez osatutako talde batek dastaketaren bidez ziurtatzen du, ardoek jatorri izenaren parametroak betetzen dituzten ala ez. Gai diren ala ez kalifikazioa emanez. Gai bada, baldintzak betetzea zehazten duten kontraetiketak emango zaizkio. Bai eta kategoria mota ere. A qué categoría pertenece? Dastaketa batzordea adituz eta esperientzia handiko lagunez osaturik dago. Laborategiko analisiaren ondoren, dastaketa batzordea arduratzen da azterketa organoleptikoa egiteaz. La denominación de origen Bizkaiko txakolina... Bizkaiko txakolina jatorri izenak, 25 dastatzaile profesional ditu. Dastaketa talde honek urteak daramatza lanean, eta etengabe prestatzen. Bai teoria mailan, jatorri izenaren baldintzak betetzeko, bai esperimentazio mailan. Jatorri izenak eskatzen dituen parametroak interpretatzeko gai dira, baita akatsen bat topatzeko ere. Kalifikazioa balio handikoa dela bermatzen dute. Nuestros vinos pues es de alto valor. Haizeak Bizkaiko txakolinaren 2 kontraetiketak erakutsi dizkigu. Betiko txakolinena eta txakolin bereziena. Kolore berde hau ikusten dugu, eta kolore berde honek esan gure dugu edo gaztea edo urtekoa dela, eta kolore marroi honek esan gure dugu dekola postile baino kriantza sobreliazko postile baino gehiago, edo barrikan postile baino gehiago, eta hau da kriantza sobreliaz. Jatorri izeneko upategietan lekukoa hartzen hasi diren gazteen taldeko kide dugu haizea. Odol berria ekarri dute, orain arte egindako lan handia bistatik galdu gabe. Beti da ona, ez? Historia, gure moduko historia dekonbodega batek, hori, eskertzekoa da bebai, beste generazio batek, eskerrak emotea eurreko guztieri, ez? Txakolindegien isiltasunean, Bizkaiko txakolinak jalkiz, bilakatuz eta gorpuztuz doaz, laster haien kalitateaz gozatu aldezagon. Guardako txakolinak dastatu arte berriz, oraindik hilabete batzuk itxaron beharko ditugu. Bizkaiko txakolina. Arabako patata bilketa abuztuaren erdialdean hasi zen. Azken hilabeteetan izandako euriteen ondorioz, bilketa espero baino gehiago luzatu da. Une honetan 1000 tona patata inguru daude bildu gabe. Udapak 13.000 tona biltzea espero zuen, baina azkenean gutxixeago izango da. Hala ere, uztarekin pozik daude. Izan ere, teknikarien arabera, produktuaren kalitatea ona da eta tuberkuluaren tamaina eta azalaren kolorea egokiak dira. Beraz, uztaren 98%, Euskolabel zigiluaren baldintza zorrotzak betetzen ditu,
eta gainerako 2% euskal baserrirenak. Kontsumitzaileok patata bikain honetaz gozatu ahal izango dugu datorren martxora arte. Murrieta baserria Galdames herrian dago, Bizkaian. Miguelen gurasoek 1982an jarri zuten martxan esnebeien ganadutegia Murrieta baserrian, garai hartan Las Carreras auzoan. 1987an berriz Galdamesera aldatu ziren eta abelburu kopurua handitzeko pabilloi berri bat zabaldu zuten. Gaur egun, 180 abelburu gobernatzen dituzte, hoietako 70 jesteko dira. Juanek eta Rosamarik Miguel semeari helarazi zioten lekukoa, eta gaur egun Itziar bikotekidearekin partekatzen du etxaldearen titulartasuna. Somos una granja lechera familiar. Familiako esne etxalde bat gara. Miguelen aitarekin sortu zen, Juanekin, 1982an. Danimarkan erosi zituen 4 behiekin hasi baitzen. Urte batzuk geroago beste inbertsio bat egin zuen bere ganadutegian. Aurrerago Miguel hasi zen etxaldea gobernatzen. Eta geroxeago neu hasi nintzen lanean. Yo me incorporé un poquito más tarde. Itziarrek albaitaritza ikasi zuen eta Arkautin amaitu zuen bere prestakuntza. Praktikak Murrietan egin zituen eta lan bizitza eta bizitza pertsonala hasi zituen bertan. Kantabriako abeltzain familia batetik nator. Behiekin hasi naiz. Eta txikitan albaitaria izan nahi nuen Miguel bezala. Eta azkenean albaitaritzako teknikari egin nintzen. Klinika batean egin nuen lan, aurrerago abeltzaintza gradu bat ikasi nuen, eta praktikak hemen egin nituen, eta elkar ezagutu genuen. 2 seme-alaba ditugu eta abeltzaintzan jarraitzen dugu. Apostando por la ganadería. Itziar emakume ekintzailea da, eta astean behin hazik antolatzen dituen ostegun ekintzaileetan hartzen du parte. Bueno, pues a nivel personal soy una persona... Ekintzailea naiz eta beti biltzen naiz pentsatzen zer gehiago egin dezakegun. Hasi erakundeak asko laguntzen digu batez ere ostegun ekintzaileak ekimenarekin. Landa eremuan lan egin nahi dugun gazteontzat oso bide ona da. Muy nutritivo. Esnetarako behi etxalde guztietan bezala, Murrietan gogor aritzen dira lanean. Nekazaritzako elikagaien industrian, garbiketa eta higienea funtsezkoak dira. Pues imagínate... Pentsa, elikagaiak ekoizten ditugu. Abeletxe bat daukagu. Abereak diren bezala dira, eta higienea ahalik eta hobekien zaintzen saiatzen gara. Haiengatik eta elikaduraren gaiagatik. Por el tema alimentario. Duela 20 urte baino gehiago, jesteko robot bat instalatu zuten. Horri esker, lana lasaiagoa eta erosoagoa da. Beste robot bat eskuratu dute aurrekoaren antzekoa baina aurreratuagoa. Murrietan, abereen ongizateak lehentasuna du, hori delata, etengabe ari dira inbertsioak egiten. Robota garrantzizkoa da behien ongizaterako. Lehenik eta behin nahi dutenean jesten direlako. Ez dute itxaron behar norbaitek erabaki arte jesteko ordua dela. Gainera, lehen, egunean 2 aldiz jesten ziren. Orain berriz, 3-4 aldiz etortzen dira eurak bakarrik. Sartzen direnean, lepokoak mikrotxipa du, robotak identifikatu egiten ditu eta badaki zenbat pentsu bota behar dien. Oso pentsu ona da. Eta edoskitze fasearen arabera, gehiago ala gutxiago botatzen die. Azken inbertsioen emaitzak honako hauek izan dira. Barra malguak dituzten gelak, hemen ikusten dituzuen odi berdeak, areazko etxalekoak, gomazko zoruak, aizagailuak eta hoste sistema.
Areazko etxalekoak oso onak dira errapeen osasunerako eta hanketan arazoak ekiditeko. Robaderak korridorea ahalik eta garbien mantentzen du. 2 ordutik behin pasatzen da. Aurten jarri ditugun haizagailuek airea etengabe berritzen dute eta bero handiko egunetan barruan temperatura hobea dugu kanpoan baino. Hozte sistema hemen ikusten dituzuen oditxo hauek dira. Ureztaketa sistema bat da. Egun beroetan temperatura atseginagoa izateko. Beste gauza garrantzitsu bat. Ematen ez badu ere, erretxinazko lurzoru berde honetan inbertsio handia egin genuen. Bakterioek janariak kutsa ez dezaten balio du. Abere batzuk ilea moztuta daudela ikusi dugu. Ganadutegiko onenak dira, lehiaketetara eraman ohi dituztenak. Hazienda handitzeko, etxeko behiak baino ez dituzte erabiltzen. Behiak ez doaz lehiaketara hemen ikusten dituzuen bezala, atalka eta adinaren arabera doaz. Txalak, bigantxak eta behiak. Eta joan aurretik prestatu egin behar dira. Egun edo aste batzuk lehenago ilea moztu eta garbitu egiten dira. Eziera ere oinarrizkoa da. Ibiltzen irakatsi behar zaie. Pistan daudenean ondo desfilatu behar duteta. Urratxe lasaiez. Epaileak behar bezala balora ditzan. Etxaldean bisitaldiak ere antolatzen dituzte, instalazioak eta lan egiteko modua erakusteko. Bisita gidatuak egiten ditugu. Familiak, eskolak, egoitzak, ikasle taldeak. Bisitarien gana egokitzen gara. Eta familia bisitak egiten ditugu gehien bat. Eugenio Albaitaria, ugalketan aditua, Mikelekin dagoen bitartean, Itziarrek saltokia eta lantegia erakutsi dizkigu. Bertan, jogurtak eta esne pasteurizatua egiten dituzte. Instalazioak duela 2 urte inauguratu zituzten, ekoizpenaren parte bat eurek merkaturatzeko asmoz. Gainerako esnea, Kaikuri eta Trapagaraneko Elsa gaztandegiari saltzen diete. Ekoizpen gehiena Kaikurako da. Beste parte bat Zugaztietako gaztandegira doa, gazta freskoak egiteko. Eta parte txiki bat guretzako da. Produktuak azoketan saltzen ditugu, baita hemen ere, zuzenean. Harategi edota dendaren batean saltzen hasi gara. Ingurotan beti. Itziarrek bere jogur sorta zabala erakutsi digu. Gure lehengaia erabiliz, esne pasteurizatua eta artisau jogurtak egiten ditugu. Naturalak zein zaporezkoak. Marrubia, basafruituak, mandarina edo gaztaina. Gaztainezkoa bururatu zitzaigun, Galdamesen oso gaztainazaleak garelako. Beraz, esan genuen. Aproba egin dezagun. Eta gaztaina egunean, lehen saria irabazi genuen. Baina saririk potoloena gure jogur naturalarekin irabazi dugu. Euskadiko eta Nafarroako 2. jogur natural onena aukeratu zuten eta. Ingurumena gogoan, etxalde honetan garrantzi handia ematen diote ontziak berrerabiltzeari eta ez dute plastikoekin lan egiten. Ontziak berritzultzeko aukera oso ondo dago. Garbi neukan hemen ezkenuela plastikorik erabiliko. Eta beira, betikoa denez, gainera artisau produktua izaki, beira hobeto doakio. Beiraki asko itzultzen dizkigute. Hori jendeari eskertu behartzaio. Beirakien 190 botilak dira. Jendeak garbi eta hutsik ekartzen dizkigu. Eta guk deskontu bat egiten diegu hurrengo erosketan. Gure lehengaiarekin egiten dugun esne pasteurizatuaz oso harro gaude. Kalitate honekoa, osasungarria eta tokikoa da eta. Bestalde, bizitei esker, herritarrak landa eremura, abeltzaintzara hurbil ditzakegu, izan ere oso hurbila eta oso urruna baita aldi berean. Batez ere aurrengatik. Aurrek gauzak beste modu batez ikusten dituzte.
Eta batek daki egunen batean ez ote diren abeltzaintzan arituko. Itziarrek eta Miguelek jarraipena eman diote Juanek eta Rosamarik egindako lan bikainari. Berritasunak ere sartu dituzte merkaturatzea eta abereen ongizatea berritzeaz gain. Ostegunean, Gure Lurra Sembrando Futuro jardunaldia antolatu zuten berriro Donostiako Kursal jauregian. Goizean goizetik eta akreditazioak banatu bitartean, parte hartzaileak, haietako asko lehen sektoreko ordezkariak, iritziak trukatzen aritu ziren taldeka bilduta. Erakundeen ordezkaritza oso zabala izan zen, Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusia eta Amaia Barredo Eusko Jaurlaritzako sailburua barne. Aurreko edizioetan bezala, Xabier Euskitzek gidatu zuen ekitaldia eta Eider Mendozaren irekiera ofiziala bideratu zuen. Gure Lurra Sembrando Futuroren helburu nagusia landa eta hiri eremuen arteko distantzia laburtzea da. Jardunaldi honen helburu nagusia da baserritarren eta lehen sektorearen eta kaletarren edo hiriko jendearen arteko plaza bihurtzia, ez? Plaza beti ezagutu da jendea elkartu eta elkarrekin hitz egiteko leku bezala eta hori da helburu nagusia, harmonia batean bi mundu hieken elkartu daitezela, Gipuzkoan fisikoki oso gertu dauden bi mundu, baina soziologikoki behar bada gero eta urrutiago dauden bi mundu hiek, eta hori da helburu nagusia. Aurtengoa 7. edizioa izan da eta beti bezala interes handia piztu du. Lehen sektorearentzat oso garrantzitsua da hiriko giroan presente egotea. Maila mantentzea, ez dut esango gehiago kostatzen dani, baina erronka potoloa da, baina ikusita jendea urtez urte jendearen presentzia mantentzen dela, jendea aurreko urtetatik ere porzentai handi bat etorri egiten dela, eta hori da sintomarik onena, jendeak oso gustora hartzen duela ekitaldi hau, eta espero dezagun beste urte askotan jarraitu ahal izatea. Jorge Blas, ilusionista eta mago ospetsuak, entzuleak liluratu zituen bere ikuskizunarekin. Urrenez urren kateatu zituen trukoek, ahoz zabalik utzi zituen ikusleak. Nekazarien eta magoen artean antzekotasun ugari ikusten ditu. Hoietako bat, gogor alegintzea. Urte askotan grina eta pertseberantzia handiz garatu ditugun teknikekin egiten dugu lan. Eta gure teknika ikusezina da. Inor ez da hartazo hartzen. Lehen sektorean, urteetan egin dugun alegin eta lan guztia ikusezina izan da. Gure lurrari eta honelako kongresuei esker, oinarrizko gauzak agerian jar ditzakegu. Esaterako, produktu ez hornitzea eta ingurumena zaintzea ahalbidetzen digun lana. Lan hori ezagutzera eman behar da, noski. Sin duda tiene que conocerse, ¿no? Ilusioa funtsezkoa da etorkizuna eraikitzeko. Ilusioa energia da. Gure eguneroko lana aldaraz dezakeen indar imaginario bat da. Itxuraz ezinezkoak diren helburuak lortzen laguntzen digu. Magian, ideia horrekin egiten dugu lan. Ikusleengan ilusioa piztu, ezinezko gauzak sortzeko. Lehen sektoreak ilusioa behar du. Lan handi hori ikusarazi behar da, eta magia horretan sinetsi. Lehen sektorean egiten dena aparta baita. Eta jendeak hori guztia ezagutu behar du. Araceli Segarra, Lleidako idazle eta alpinistak eman zion amaiera Gure Lurrari. Egingo duen erakusketari buruz aritu ginen hizketan. Txikitasunaren balioa azpimarratu nahi duela kontatu zigun. Desde un punto de vista... Sektore txiki baten ikuspegitik, zeren gu ekoizle txikiak gara,
Funtsezkoena zen, nola planteatu gauzak ekoizle handiekin leian aritzeko. Hau da, inork ezagutzen ez zuen ekoiztetxe txiki bat leian ari zen, Sonyrekin, Paramountekin, ekoiztetxe handi guztiak gure dokumentalarekin lan egiten alegia. Kalitatea kantitatearen gainetik zegoela aldarrikatzen genuen guk, eta ekoizle txikiak konpainia handiekin leian aritzeko gai zirela. Con grandes compañías. Euskitzek Mike Bidart abokatua elkarrizketatu zuen Estatu Batuetan. Euskal Herriko arbasoak izaki mimo zaintzen du euskal ondarea eta gure herriko kultura zabaltzen du. Landa eremura itzuli nahian, euren bizitza azpikoz gora irauli duten pertsonen istorioak bateratu zituzten 7. edizio honetako beste saio interesgarri batean. Bizitza aldaketa katala zertan zen jakiteko Xabier Arrutirekin aritu ginen solasean. Bizimodu aldaketaren inguruko bibentzi edo kasu askoen azaldu dira, baina komentatzen nuen atzetik ilusioa, eta horregatik ilusionista bat ekarri dugu, ilusioak zer nolako indarra daukan, ez? Arrazoiak bakarrik ez dauka indarra, ilusioak ere badauka indarra. Eta pixka baten bizitza aldaketa hauek ilusioz egindako aldaketak dira, barruan sentimentu bat dagoelakon, ilusio bat dagoelakon, eta bibentzi horieken azaltzea izan da ekitaldi honen helburu nagusia. Protagonistak, oraingoan fokurik gabe, biltzarrean batu zirenak izan ziren. Landa eremuan bizi eta lan egiten duten lagun asko topatu genit. Urkaikoren ustez adibidez, funtsezkoa da hiritarrak landa inguruak ezagutzea, inguru horiek ulertu eta maitatzeko. Bilera honetan nahi duguna da kaleko hiriko jendeak ezagutzea ze garrantzi duen berarentzat lehen sektoreak. Lehen aipatu dute, ezagutzen ez dana ez da maitatzen, maitatzen ez dana ez da babesten. Eta lehen sektoreak gizarteari gauza asko aportatzen dizkio, bai elikagaiak eta baita ere beste onura asko horri lotuta, ingurumena, paisaia, jasangarritasun hori, hanbeste hitzeiten den jasangarritasun hori mantentzea. Baina ez badugu lortzen kaleko jendeak horri benetan baloratzea, etorkizuna motza izango da. Nekatur, turismo baserri eta landetxeen elkartea iritzi berekoa da. Toki bat, gauzak ikusi, ikasi, eta noski baita ere, nik esango nuke dela, guk nahi dugula landa eremu dinamizatu, sustatu, gure artean baita ere sareak sortu, eta askotan hori kostatzen zaigu, eta nik uste toki eta momentu egoki bat dela hortarako. Gure lurra Sembrando Futuro jardunaldiak arrakasta handia izan zuen berriro. Izan ere, lehen sektorearen balioa jardunalditik harago doa. Elikagaiak, kultura, natura. Landa ingurunearen ekarpenak aztarna sakona uzten du hirigunean eta gizarte osoan.